Uste dut, arazorik nagusiena geu garela, edo gu garela gure aririk handiena, ez? Hemen dugu 23 minutu saiatuten lehenengo baloien apurtuten, lehenengo baloien ensaioan bile, ez, konsistentzia apurtzu bat faseak behin hasi garenean landuten gabizena eta entrenamentuetan egiten gabizen sistemagaz, ikusi dugu, lehenengo 23 minutuetan punto bat berabez, eta 80 minutu garren heltzen garenean 73 punto, ez? Horrek marketan dago apur bat aldean ondauen, ez? Azkenean, norgehiagoka oso borobila, Bai, alderdi batetik partidu hasi bainarina hau esartzen gehiotzu zen helburu batzuk geure burueri, eta orokorrean entxegu bat jasotea kendute gitxu gora bera beste guztiek bete indoguz, ez? Lehenengo partidu eurregatara, Hernani bitxi gendun punto bat berreskuratu, bonusegaz, defentsan solidoak izen eta erasoan sistemagaz hasi jokatuten. Eta 23 minututik aurrera behin hasi garenean tranquilduten eta sisteman sartuten ikusi da, ez? Zelako kapazitatea dekogun, ez? Gainera oso ondo moztu duzue hori zelai erdiko baloiak eta gero kontrarioa irtetzeko gauza oso handia izan da. Bai, egia esan da lan handi edaragu egiten, ez? Behin lortuten dugunean baloie mogidu alderri batetik bestera defentsako deskonexioak, ez? Jakin irakurten eta horrek jakin esplotetan, ez? Ez bakarrik bastar batera joan eskue mogidute, baizik eta irakurri eurrean zer dauen, ez? Da uste dut gaur, naiz eta ez dugun dana perfecto egin, momentu askotan bai jakin dugu irakurketa ere egiten. Bueno, bi norgehiagoka, bi garaipena, hori da bidea, ezta? Bai, egi esan da hasik ere esan izen minontzako gozoa, ez? Hernanire joan, uste dut apurtxu bat eurek baino gogo gehiago ipini zerela, jokoa baino gehiago puntu bakar bategetik galdu gendun, irabazteko moduko partidu basan, inungo amesprazu barik Hernanintzako. Baina, bueno, uste dut bebai lagundu dozkulea ginetako horrek, ez, ulertuteko hemen partiduek zelaien irabazten diela, eta ia dinamika barri honegaz, lortuten dugu, ez, beste peldainotxu bat gora egin, eta konsistentzio honegaz jarraitu lanean urrengo asteburutan.